Garrantzi handiko hiztegia da hau, eta oso pozgarria izan da batzortze eta finkatze lanetan ezaztea euskarak badituela Euskal Autonomia Erkidegoaz kanpo ere bere lurrak, aldaerak, adituak, iruditzen zait definizioak ere oso fin landu direla. Errek esan bezala, gutako asko nolabait gorpuzten gaituen bi ardatz. Elhuyar Fundazioak hiztegia garatzeko talantzeko emakume aditu talde batekin lan egin du, eta hiztegian bertan jaso dira aditu horien izenak ere, gaur Lorea Agirre dugu, aditu horien ordezkari. Beraz, lankidetzan egin dugun hiztegia da, eta argitaratzen ditugun gainerako hiztegien antzera, terminologia batzordeak onartu du, eta dagoeneko Euskaltern terminologia banku publikoan integratuta dago euskadi.eus webunean. Beraz, herritar guztien eskura eta doainik. Terminologia lanaren plangintza barria, edo plangintza izanetik, 76 hiztegi terminologiko onartu ditugu. Denak daude Euskaltermen integratuta, eta gainera, Euskaltermen interfazetik hiztegi horietara PDF formatuan ere joan daiteke. Hiztegi hau beharrezkoa da une honetan, feminismoaren eta berdintasunaren alorreko oinarrizko terminoak eta dagozkien kontzeptu eta definizioak eskaintzen dizkigulako. Eta gure gizartearen garapenerako eta sexuen arteko berdintasun kultura sustatzen laguntzako tresna paregabea delako. Euskara berritzen eta modernizatzen doa egunetik egunera, eta normalizazioaren bidean urrats sendoak emateko alor guztietako terminologia zehaztea ezinbestekoa da. Euskararen aberastasun lexikoa elikatzea, zaintzea eta sustatzea. Beraz, orain arte, feminismoaren eta berdintasunaren arloan terminologiari buruz izan ditugun zalantzak, alegia kontzeptuak euskarara ekartzeko orduan, bukatu dira. Eta gainera, kontzentzu handiarekin osatutako lana da. Hori nahi izan dugu beti, kontzentzuz egindako lana izatea, horrezagaitik, dituen artean izan ditugu Bilgune Feminista, Euskal Herriko Unibertsitatea, Jakineko zuzendaria, Berriako zuzendarietako bat, Euskara zuzendarietako bat, eta hori ez da beti erraza izaten, ez da? Ekarpenak ere jaso dituen hiztegia da Euskal Herriko Unibertsitatetik, eta hori izan helburua, bai mugimendu feministatik, bai legeriaren aldetik, uste dut oso lan osatua dela, eta hori izan helburua. Zein da orain daukagun helburu nagusia, zabalkundea egitearena, hori da garrantzitsuena. Herritarrek, eskoletako irakasleek, profesionalek, unibertsitateko ikasle eta irakasleei, deia hiztegia erabiltzeko. Oso garrantzitsua da, kontzentzuz egindako terminologia hau danok erabiltzea. Eskerrik asko. Hartu duten guztiei. Aurrekoan ere, Euskara eta feminismoa jardunaldiak aurkeztu genituenean, elkarlanaren garrantzia azpimarratu neban. Eta nik uste dut, hiztegi hau horretan, elkarlanean oinarrituta dagoela. Elkarlanean oinarritutako egiteko modu baten isla dela. Jaurlaritzako sail ezberdinak alde batetik eta bestetik gizarteko eragileekin. Eta ez dago beste modurik, aliantzak behar ditugu. Euskarak aliantzak behar ditu eta berdintasunak baita ere. Bai berdintasuna zein euskara zeharkakotasuna eskatzen duten gaiak dira. Gizarteko beste eremu guztiekin harremanetan daudenak. Beraz, ezinbestekoa dugu bi alorretan elkarlanean eta aliantzean oinarritutako lan egitea. Nik bereziki eskerrak eman nahi dizkiet hiztegi hau lantzeko lehen fasean parte hartu zuten adituei. Lantalde esanguratsu bat sortu zen, Elhuyar Fundazioko adituak, Berria Egunkariakoak, Jakin Aldizkariakoak, Euskal Herriko Unibertsitatekoak, Bilgune Feministakoak, Kultura Saileko teknikariak eta emakundekoak besteak beste. Erakunde eta entitate ezberdinen hauetako ordezkariak izan ziren hiztegiaren oinarrizko planteamendua egin zutenak, gero hizkuntza politikarako batzorde teknikoak landu zuena. Beraz, eskerrik asko guztioi, batzuei zein bestei egindako lan guztiagatik. Hiztegi hau, Mirenek esan dauen modun beharrezkoa da, berdintasuna eta feminismoaren inguruko hainbat hitz jasotzen ditu, batzuk klasikoagoak, beste batzuk azken hamarkadetan sortutakoak.
Ekarpen handia egiten dio gure hizkuntzaren normalizazioari eta tresna baliagarria da berdintasunaren inguruan hitz egin edo idatzi nahi dutenentzat. Bukatzeko, eskerrak eman benetan egindako lan guztiagatik eta espero dugu aurrerantzean ere elkarlanean lan egiteko aukera izan. Eskerrik asko.